Guztiok daukagu poltsikoan mobil bat, edo eskumuturrean erloju, ez, smartwatch bat, eta agian ez dakigu hor atzetik zenbat gauza dauden. Think Future Talent antolatu dugu Ikerlanetik. Bueno, azkenean, talento teknologikoarekin erronka handi bat daukogu, garatu behar dugu talentu hori, eta Ikerlanetik gure ekarpena egin izen dugu, ez? Tenemos perfiles muy heterogéneos, mecánicos, tenemos físicos, tenemos matemáticos. En ese sentido, casi que cualquier persona que tenga ganas de trabajar y que tenga, digamos, la capacidad de trabajar en equipo, podría llegar a ser una persona muy valiosa en nuestro equipo. Pues nik uste orain etorkizuneko erronka handienetako bat dela orain arte aipatu dena data analisi guztia, badirela datu pila bat eta hori nola gestionatu eta datu horiek nola interpretatu dela gauza garrantzitsuenetako bat. Lo que más me ha sorprendido de Ikerlan es que tiene unos laboratorios muy, muy modernos. El que haya gente joven también, desarrollando esos proyectos, eso me ha impactado bastante. Oso interesgarria dela eta oso handia dela ere, pertsona asko lan egiten dutela eta pixka bat, alor askotan eta oso eremu handia hartzen duela enpresak, beraz, oso interesgarria da. Ikerlan me ha parecido superinteresante.